Guztiok dakigu gure hiriak adineko pertsona asko dituela. Horregaitik, aurreko astetik, ekimen bat jarri genuen udaletxetik martxan, 65 urtetik gorako pertsona guztiei, deiak eginez eta zer moduz dauden galdetuaz, hala nola gure laguntza eskaineaz beharko badute. Jendeak asko eskertu du, udala beraiekin harremanetan jartzea, ni neuk aukera izan dut, batzuekin hitz egiteko eta horrela adierazi didate. Uste dut importantea dela momentu honetan udalak bere laguntza eskaintzeko prestutasuna duela adieraztea. Nik nere aldetik eskerrak eman nahiko nizkieke ere lan hau egiten lagundu gaituzten 140 udal langileei bene benetan zorionak egindako danagatik.